bigarrengo platerakin hasteko prest, ezta? Bai, Hori da. Barazkiakin jarraitzen dugu, baina ikutu berezi bat emango diogu. bai. Eta zerekin? Bueno, bentreskakin. Mendreskakin. Bai, Hori da. Atuna mendreska. Egaluxie mendreska. bai. Hori da. Esan behar dezu, bueno, leheno ez dakit esan deten, bueno, kontserbakin egiten dugu lana, orduan nola bentreska da zerbait urtean zehar ez dagoela, bakarrik justu hain bai, baina bueno, Gari jametetzen gabe. gu moldatu behar geha, produktukin, urtean zehar eukitzeko, orduan ingo deu plater bat hotzetan, nahi balin bagenun freskoan eta beroan jatea, berdina izango zen. Egin dezakegu, egin behar dugu binagreta bat barazkiekin hotzetan eta bentreskai jarriko diogu, baina hau egin behar nahi balin badegu, bai. Bai, lasai, dan ez esplikatu bestela ez ditu ikusiko. Bale, Bukaera arte mantenditu behar ditugu bale. ikusleak. Hori da, gutxi gura bere esplikatu, baina zuek guri bukaera arte hortxe hon, osagaiak esango izkizuet. Porrua, alberginia, tipula gorria, kuiatxoa, azenarioa eta egaluxiaren mendrezka. Listo, ez ditut osagaiak eta zure denbora. Bueno, oain ingo deu oliozpin barazkiena, orduan hasiko dugu. Baina pixka bat, bakarrikan, así que nola hue txiki dia, porru bat hartuko dugu. Zatitxo bat. Bai. Adibidez, zuen tabernara, ingia zenean, handazkazue konserbat desberdinak, ezta? Bai. Eta zuk esaten zu, bueno, barazkiekin ipini jazu, latatxo hau. Ikutu berezi bat eman, eta zuk bertan zaude, eta ematen zu ikutu berezi hori, ezta? Bai. Ez dauzkagu, normalean ez dauzkagu plater konkretuik horrela ateratzen dugu. Ni kreatu egiten dituz zatikan, igual hoi piper pikilloa atera dut, konfitatu dut eta horrekin platera egin dezakegu, zatikan bentreska behintzat. Oso ondo atorkillo baita ere? Bai. Normalean erabiltzen dugu barazkiak edo kontserbak ia gauz guztikin juten dala. Horren pixkat urakin Hori ondo dago, bai. Bai. Etxen kolokatu, konserba guztiak, eta gero zu base bezala, barazkiak, esan desuna piper gorriakin, goizian bezeroen zai zauden bitartean, zerbait prestatzen jun, eta ego bezeroak esan duen, gaur zerbait desberdina baldao, piper gorriakin ditut. Bai, jarri ezu mendreska pixkatekin, ezta? Hola xo. Bai. Normalean kuriosoa da, baina ni behintzat etxean kontserbak eukitzen ditut. Leno, etxeetan ikusten zian, gero pixka bat galduintzan, baina hain berriro etorri da pixka bat moda hori da, baita ere batzu aukeran langabeziagatik gana denborare badaka, eta pixkat hori izaten da, gauza buelta ematen du, eta momentu honetan berrize konserbak martxan daude, hori da, etxeko konserbak, ezta? Hori da. Bai, esan. Ez, bati bat erabiliko duzu egaluxia, eta egaluxia guk euskaldunok badakau ohitura etxian geuk egozteko, hori da, etxien egiteko. Egaluxia gehien konserba egiten dara igual izango nuke, ez? Bai, hemen gotxeetan bai. Gero baratza eduki ezkeo, eta igual askotan barazki badakazu asko, eta orduan horren konserbare egiten da, baina hola bereziki erostea juteko, egaluxia da igual gehien bat, zango nuke nire ingurua hemen konserba egiten da. Bai, arandegietan eta jende asko joten da. Erostea pieza osua, eta gero zatilak egin eta egozi. Bueno, gero bai, ozpina erabili dezakegu, bai, Pedro Ximenez, variedadea, gozogoa dala. Bueno, variedade asko daude, oain, ozpinana, osak gustatzen zaiguna. Kontutan izan behar dugu, nola batzuk beltzadian, kolore aldetikan, hori da. Ez jateko geoproduktuan koloria, ez da? Bai. Eta egaluxiena. Bueno, eta oain bai ezagutzen dela reduzioi, beti karamelo bezala, oso reduzituta daola eta zapore asko ematen diola. Oso modan jarri da, nahi gustatzen zat, batzutan nahi beste rai egin da, getxota da nahi dutzen zat, bai, badu bere neurrian. Batzuetan pasatzeia dekorazioekin. Gauza da gozotzia pixkat, olioarekin. Baina gero, marra pila bat egiten duzet, hori dana bihuntzen da nian horrela, getxo, bai, aukeran, Asko da. Bueno, gero nola ozpina botatzen diogu,
dakizuen bezala, ozpina, pixka bat barazkia bigundu iten du. Nei gustatzen zait, Momentuan botatzea? bai, momentuan. Bai. Bere barazkien gogortasun hori ez galtzeko, ezta? Ez galtzeko. Bai, eta gainea, ozpina egiten duna, bai, ja igual, hau zen bazu egun batean bestean jateko eta kolorea bai galdu. Galdu egiten du, bai. Hobeto da, erabili berdana momentuan gozatu, eta listo. Eta sobratzen marima da, utziken gorde. Netzako bai behintzat. Bai, hombre, gordetzeko adibidez alberginia ilundu egiten da, eta orduan diferentia da, gorde, borrua eta zana joatekola. Orduan nahi bazu, hartu olioa eta jun botatzen. Olio virgina. Irikita doia, bai lehen egin dut. Iritzak etxia zela. Horrela, kubritu, barazkiak. Bai, dena tapatu arte? Bai. Orduan bildurri gabe, ezta? Bildurri gabe, olio. Oso ona da jateko. Oso ona. Gatzakin berdina esaten dut, ozpina esaten duten berdina. Ni ez diot botatzen. Normalen. Gazken dugu nola pixka gainetik bota eta listo, ezta? Bai. Bueno, ni kasu hontan, nola leheno egin ditugu salteatutan, nik erabili ditu barazkiak lehengo platerko berdina. Baina, bueno, hau egin dezakegu tomatekin, lekakin, bueno, denekin. Inkluso hilarra daudenean, hilarrakin justo bain lagrima nola modan jarri da bizka bat, horrekin oso ona da. Hori txikitu berrekan ez, hain txikia dira, marko hilarrak, horieko zoik bota eta listo. Nei, gustatzen zait gordinik jatea horrela, pipa bezala. Bueno, hain, kontserba. Hau badakizu edala, mendrezka, egaluziaren hori burua eta tripalde buelta hori zen, eta oso finagoa da. Fina da, astuna izaten da batzutan, grasa pixka badulako, koipia badulako, baina gero oso fina eta enzaladetan da jartzeko ere. Bai, oso ona. Hori da. Bea etortzen da hola bira, horritan bezala. Kasu honetan egia esan da, konserba ekarri dugu, baina momentu honetan esan, garaian eba gaudela, eta etxian eukidezkeo aukera, mendrezka eukitzeko, berotan sartu atea bat eman, pixka soltatzeko, eta geho olioekin gozatu, eta baita ere primerakua, ezta? Bai, oso ona. Hori da, bai. Horregatik esaten dut, hau, plater hau, jandezakegu ebai beroa. Hori da. Hoi iten etxen, eta hau beroa ematen. Egozi puntu bat eman, oparrilanin, geho nela xen, azalak endu eta ikusten duzuen nola, hau izer ikutu gabe da, hola xen izaten da, eta ego gozatu, ema da, hotzian. Kontserba guztia. Ja bukatzeko gatza hau bai kontserba hau bakarrik oliokin oso ona dago. Oso goxua. Oain pili, ozpina, leheno esan dugun bezala. Hori da, netxe utzitzen dizut. Vale. Oso ondo, bueno, ozpina bai, klaro, ez balin bazaizu gustatzen, ez bota, baina, bueno, nahi... Gustatu bai. Bizitasun pixka ematen dio, ezta? Grazi pixka. Horrela. Hori da. Eta hemen ontzien ez desun astu. Zeatik gero, klaro, ikusten dezuen bezala, ikusi, pixka bat egin dugu, baina ikusi zen badaun. Así que, aste guztitan... Aste guztirako listo. Oso ondo, eta hau izango zen. Polita, Bai. Egaluxiaren mendrezka, barazkiekin, ospinoliotan. Berala gastatuko dut. Gure xefaren azken ukitua, azenarioa, porrua, kuiatxoa, tipula gorria eta alberginia zati txiki-txikitan txikitu eta oliba olioa gehitu. Mendrezka konserba ireki eta platerean ipini. Gainean, barazkiak oliotan jarri eta gatza eta ozpinaz gozatu. Listo, platera dastatzeko prest. Oso ondo, a ber... Koloretsua eta polita. Bai. Arrexe egiteko, baina
toke pertsonala eman dio, ezta? Barazkiekin, Hori da. Bai, barazkiakoa gelditzen dira gor-gor, baina, baina gero zaboria badu, Eta bere, egalusian, mendrezkaren biguntasunakin kontraste bolita. Gatzakin da, ospinagine bizi-bizilea, ezta? Hori da. Gaurko bigarrengo platera hoxe izan da, biharkuak eta gaurkoa. Gaurko zaioa amaitzera goaz, eta gogoratu norekin nagoen. Bueno, Sonia naiz, Solana Lautik nator, eta goatu gure telefonoa 943-01-7636. Solanati dator, baina Solana nun da Tolosan, Gipuzkoan, ezta? Bai. Hori da, antxen, tingaun aldamenian, edo zerkauziaren aldamenian. Hori da, guaz, baina bihar bagatoz. Adio.